Gernika Lumoko Udala, Gernikako merkatari ostalari eta zerbitzu enpresen elkartaren lankidetzarekin Nik Gernika bonu kanpaina berria diseinatu du. Herriko merkataritza eta ostalaritza suspertzeko eta sendotzen laguntzeko. COVID-19 pandemiak sortutako krisiak bereziki kaltetutakoak. Kanpaina datorren maiatzaren 3 hasi eta ekainaren 30 amaituko da. Gernika Lumoko Udalak abian jarri duen 3. kanpaina da, eta oraingoan 113.000 eta 200 eurokoa da. Herriko ekonomia eta aldi berean herritarren dinamismo sozioekonomikoa suspertzen lagundu nahi du, kanpainaren onurak ere jasoko dituzte herritarrek, bonu horiei esker deskontu interesgarriak izango dituztelako. Berritasunen artean, ostalaritzako bonoen funtzionamendua nabarmentzen da. Parte hartzen duten establezimenduen artean, banatuko baitira zuzenean, 200 bono lokal bakoitzeko. Dagoeneko 80 tabernak bat egin dute ekimen honekin. Merkataritza bonoa dendetan zerbitzu estetikoetan eta ile apaindegietan kontsumitzeko da, bono horiek Gernika Lumoko turismo bulegoan erosi ahal izango dira 20 euroren truke eta 30 euroko erosketa balioa izango dute. 18 urtetik gorako pertsona bakoitzak 2 bonu lortu ahal izango ditu gehienez. Erosketa txartel bakoitzeko bonu bakarra trukatu ahal izango da. Horiek erabiltzeko epea maiatzaren 3tik ekainaren 30 bitartekoa izango da, atxikitutako edozein establezimendutan ostalaritzan izan ezik. Ostalaritza bonoak funtsean barran kontsumitzeko daude planteatuta, herritarren eskura egongo dira kanpainari atxikitako ostalaritza establezimenduetan. Ostalaritza bono bakoitza 2 eurotan erosi ahal izango da eta 5 euroko kontsumo balio izango du. Bonu horiek erosten dituzten establezimendu berean kontsumitu beharko dira eta gehienez 2 bonu erabili ahal izango dira kontsumitzeko tiket bakoitzeko. Nik Gernikan bonoak 2021 kanpainarekin bat egin duten Gernika Lumoko ostalaritza establezimendu guztiek bonu kopuru bera izango dute, 200 negozio bakoitzeko. Merkataritzaren kasuan bezala, bonu horiek bezeroek trukatu ahal izango ditu kanpaina osoan zehar maiatzaren 3 hasi eta ekainaren 30 bitartean. Herriko ekonomia suspertzeko Nik Gernikan bonoak 2021 merkataritza bonuen kanpaina, herriko ekonomia suspertzeko Gernika Lumoko Udalak duen konpromisoa da. Kanpaina kudeatzeaz arduratzen den Gernikako merkatari ostalari eta zerbitzu enpresen elkartaren lankidetzarekin herriko merkataritza eta ostalaritza sektorea enpleguaren, garapen ekonomikoaren eta sozialaren iturri gisa babestearen aldeko apustua egiten da. Kanpaina honetarako 113.000 eta 200 euroko aurrekontu partida bideratu da.